Zergatik galdetu didazu hori? Nor nori nork aditz sistema. Aupa lagunok, gaur informazioa eskatu eta eman egingo duzu. Itxaron, dei bat daukat. Bai esan? Kaixo Mikel, bai lehen deitu dizut. Aizu esan didate ikastolako bazkaria dagoela. Joango zara? Ados, esango didazu. Agur! Bideo pasarte honetan, aitak eta alabak ikastolako oroitzapenez hitz egingo dute. Ikastolako oroitzapen onak dituzu? Ikastolakoak? Onak? Bai. Tira. Tira zer? Bai. Ados. Zergatik? Zergaitik zer? Zergatik galdetu diazu hori? Bueno, gaur ez zait asko gustatu ikastola. Ez? Ez. Zergatik? Aspergarria da. Informazioa trukatzen dugunean, aditz mota desberdinak erabiltzen ditugu. Gaur, nor nori nork erabiltzen ikasiko duzu. Adibidez, erreparatu Xabierren galderari. Zergatik galdetu didazu hori? Galdetu didazu aditzean, 3 elementu ageri dira. Nork, zuk. Nori, niri. Nor, hori. Horrela eratzen dira, nor nori nork erako aditz laguntzaileak. Hau da taula. Lehenengo zutabean, nor edo zer, objektua, singularra ala plurala den jakin behar dugu. Singularra bada, direkin hasiko dugu aditz laguntzailea. Plurala bada, dizkirekin. Bigarren zutabean, nori zein den jakin behar dugu. Eta 3. zutabean, nork. Subjektua. Hemen adibide bat. Lidek Xabierri ikastolako kontuak kontatu dizkio. Nork, subjektua. Lidek, ark. 3. pertsona, singularrean, ez dago atzizkirik. Nori, Xabierri, 3. pertsona singularrean, o. Eta zer, objektua, ikastolako kontuak. Plurala denez, dizki jarriko dugu. Hauek dira gure 4 aditz sistemak. Nor, nor nori, nor nork eta nor nori nork. Ikastola aspergarria da. Nor da. Gaur niri ez zait ikastola asko gustatu. Nor nori zait. Zuk ikastolako oroitzapen onak dituzu. Nor nork dituzu. Zergatik galdetu didazu zuk hori niri? Nor nori nork didazu. Bete hutsuneak. Zein aditz jarriko dugu? Ikastola aspergarria da. Gaur niri ez zait ikastola asko gustatu. Zuk ikastolako oroitzapen onak dituzu? Zergatik galdetu didazu zuk hori niri?
informazioa eskatzeko eta emateko aditz sistema desberdinak erabiltzen ditugu. Hau da orainaldiko nor nori nork aditz sistemaren taula. Ondo ibili eta laster arte.